Azki da, esan du euskal jendarteak. Kolosala izango da. Urtarrilak 7, euskal preso politikoen eskubideen alde herri mobilizazio orokorra. Kolosala izango da. Urtarrilaren 7 denok Bilbora. Kolosala izango da. El 7 de enero, movilización general para reivindicar los derechos de los presos y presas políticas vascas. El 7 de enero, a Bilbo. Astebururo, kilometro, irriri galtzen ez duten familia guztiei. Amatxone garrez segi eskero, malkoz bustiaz aitaren gutunan, arkezingo du berriz irakurri, zenbat maite duguna. Larun bat eta berriro bidean, kamioiak pasan, kotxeak pasan, infinitora hartzen aiz begiran, oroitzapenak nahasten dira. 40 minutuz, milaka taupada, begietara, begiratzean, hitz egin gabe ulertzen zaitut, kristallodiak ezin du aita, gure irriparra inoiz gelditu. Iragana ainurrunta ainurbil, hitz egindakoak denako goan, itxasaizea usaindu zurrutin, lurra rotzonekin pernua dirudi. 40 minutuz, milaka taupada, begietara, begiratzean, hitz egin gabe ulertzen zaitut, kristallodiak ezin du aita, gure irriparra inoiz gelditu. Eldu gara kartzela atarira, amets gaiztoen kaiola hotzeran, oiuka dabiltza gizon urdinak, sumindu nahian